Bueno, zatiketak. Biz kontzeptu landu behar direla nik behintzat uste dut, bai? Bat kontzeptu bada banaketarena, eta beste badala biderketaren kontrakoa. Ze, gero esan behar diozuenean, nagusiagoa direnean, zenbaki amartarrak dauzenean ikasten, ez dakit, banatu behar dozu zela 0,5 gauza bi pertsonen artean, edo... Bueno, banatu ez barkatu, zatiketa egin behar duzula 0,5 zati bi, edo, ez dakit zer esan, 0,5 zati bi, edo 1,25 zati 0,75, edo lako eraiketak egin behar dituzunean, karo ezin dotzazu esan, zer, 1,75 gauza 0,79 pertsonen artean banatu, bai, pixkat hor dator inkoherentzia, bai? Ze azkenean batukataren kontrakoak enketa da, horregaitik egiten dugu froga. Biderketa, zatiketa egiten dugunean eskolan erakusten da froga egiten, jakiteko ondo dagoen, zergaitik. 5 zati edo 6 zati bi 3 da, baldin eta soilik baldin, 3 bider bi 6 baldin bada, bai? Orduan, bueno, hor nabil. Orduan, lehengo banaketa hori lantzeko egingo duguna da, regletak hartu eta esan, boitu, regleta berdinez osatutako paretak egingo duguz. Justo hartu dut handiena, baina bueno. Hau ezin da. Importantea hori, hau ezin da. Vale. Hau ezin da. Bai? Vale. Aldirenak eta ezin direnak bai? Bueno, batekoekin argi dago egin aldala. Orduan, gure planteamientoa izango da problemekin hastea, bai? 10 gauza dauzkat, 10 karamelo dauzkat, eta 2 lagunen artean banatzea nahi ditut. 2. Zenbat tokatzen zaizkio bakoitzari? 5. 10 karamelo dauzkat eta nahi ditut banatzea 5 lagunen artean. Zenbat tokatzen zaio bakoitzari? 2. 10 karamelo dauzkat nahi ditut banatu 10 pertsonen artean. Zenbat tokatzen jako bakoitzari? 1. Vale. Zer gertatzen da 10 karamelo baldin badauzkat? Eta nahi baditut zatitu 3 pertsonen artean. Hau da, hau 3 zatitan banatu behar dut. Bai? Bueno, jungo gara ikusten, ez dakit. 3 regleta hartuta. Hemen ezin da. Bueno. Hemen ere ezin da, eta horrela egingo gendunez. Ezin dalako hau, 3 pertsonen artean banatu esakto. Bai? Edo zer esango notzuen alderantzez egin aldugu. Ni dauzkat 10 karamelo eta nahi ditut 3ko multzoak egin. Posible daukat 3ko multzoak egitea? Posible dut? Bai? 3 karamelo emotea nire lagunei? Bueno, posible, bai, baina gauzea da 10 karamelo nire 4 lagunen artean banatzeko honi 3 emongo dotzat, honi 3, eta honi 1 emon aldotzat, edo 4 lagun badekotez, beste aukera bat, da, 2 ematea honi 2 ematea, honi 2 ematea, eta honi ematea azken beste lagunari 4. Bai, aukera diferenteak daude. Honek aukerak, komenigarria da, idaztea gero. Bai, beti esaten dugun moduan. Biderketetan ere ez dut irudikatu, baina beti izan dutzuet, bai? Manipulatu egiten dugu, irudikatu egiten dugu, eta gero matematikoki idazten dugu, bai? Horrek pausoak mantendu egin behar dira. Orduan, esan duguna, beraz, 10, adibidez, 2 pertsonen artean banatzea nahi badut, markatu, nire gidoia hori da. Bai, izango zen. 10, 2 pertsonen artean banatzea nahi badut, 5. Eta baten bat sobratzen da? Ez.
bai? Bale. 10 nahi ditut nire, ez dakit, 3 lagunen artean banatu. Edo 3 karamelo ematea bakoitzari. Igual errezagoa da hori hasiera baten. Bai? Bale, hau izango zen. 10 zati 3, 3 osorik eta hondarra 1. Zergaitik 3 bider 3 gehi 1 10 delako. Hau da, baldin eta soilik baldin 5 bider 2 10 delako. Bai, aldaketa hori. Aldaketa hori egingo dugu, adibidez, nahi dugu 10 zati 2 egitea, beste modu baten, bai? Orduan egingo dugu. Nik badakit barrukoa 10 izan behar dela. Eta alde bat 2 izan behar dela. Bai? Orduan, adibidez, nik badakit 10 izan behar dela barrukoa. Ez dakit ondo ikusten da. 10 izan behar dela barrukoa. Hori da. Baina, okupatu behar ditu 2 espazio hauek. Beraz, horrela izango da, ezta? Beraz, biderketaren kontrakoa danez, 2 bider 5 da 10 dela hemen barrukoa. Bai? Justo ematen dotzazu barrukoa eta alde bat eta beste atopau behar dau. Hori da biderketaren aurkakoa dela. Bai? Hau da, 2 bider 5 da 10, edo beto esan da 10 zati 2 da 5, baldin eta soilik baldin, 5 bider 2 10 baldin bada. Bai? Bale. Zelan egingo dugu zenbaki handiagoekin, ze azkenean prozesua da berdina. Bai, egingo duguna da, hartuko dut hemengo zatiketa batzuk, eta egingo duguna da deskonposatu betiko bezala. Bai? Biderketekin egin dugu moduan, zatiketekin ere berdin egingo dugu. Hau da, egingo dugu 12 zati 2. Edo 12 zati 2. Bai? Bale. Deskonposatuko dugu 10 eta 2. Eta hau ekiko dugu zati 2. Ordan egingo dugu 10 zati 2 gehi 2 zati 2. Bai? Bale. 10 zati 2 5 eta 2 zati 2 1. Ondorioz, emaitza 6. Bai? Oin, hau ipini dut, eta hau prozesua manipulatiboki egin behar dugu. Bai? Hau da, hemen ipinikot. Ia ikusten da, igual, kendengo dut. 12 zati 2. Orduan, deskonposatzen dugu, ezta? 10 eta 2 esan dugu, ez? Horrela. Edo, bueno, egin mal dugu. Horrela. Eta 10 zatitu behar dugu biko regletekin. Ez dakit gainean ipini edo, bueno, gainean ipiniko dut. Ondo ikusteko. Epa. Vale. Ikusten duzuen moduan beti guzti honen oinarria deskonposaketa da. Orduan horraitik landu behar da asko deskonposaketa. Bai? Eta gero, bueno, hemengo bi hau, biarekin. Orduan, zenbat biko dauzkat? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Emaitza izango da 6. Bai? Bale. Orain, egingo dut lehengo regletekin eta gero papelean. 36 zati 5. Ordan hartuko dugu 36. Horrela. Eta 5eko zatiak egiten ditugu. Bai? 5 eman behar dotzagu
bosteko taldeak egin behar ditugu, bai? Multzoak egitea. Horregaitik da oso garrantzitsua multzoak egitea. Baita sistema martarra lantzeko, bueno, hau, igual, ondo ikusteko bideoan hemen ipiniko dut. Vale. Beraz, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, eta hondarra, 1. Bai? Hori papelean egiten dugu. Deskonposatu. Hogeita hamasei zati 5 esan dugu. Deskonposatzen noa. Hogeita hamasei, hogeita hamar, gehi 6. Eta orain, hogeita hamar zati 5, gehi 6 zati 5. Orduan, hogeita hamar zati 5, 6. Eta gero hemen nahi baduzue 6 zer da, 5 gehi 1. Orduan, 5 zati 5, 1, baina hau soberan geratzen da, bai? Orduan, 6 gehi 1, 7 eta hondarra 1. Bale? Zenbaki handiagoekin sartuko garaia, nahi baduzue eunekoekin eta, bai? Hartuko dugu gure oinarria dela base 10 edo hori, eta egingo dugu zatiketa bat ikusteko zelan egiten da, bai? Bale. Deskonposaketarekin ere egiten dugu, bai? Egingo dugu, hemen ipiniko dut igual behar bada papelean, ondo ikusteko, 200 eta 156 zati 2, bai? Bale, ondo ikusten da, bai. Bale, zenbat xafla hartu behar ditut? 2 xafla. Bai, ez dakit oso gertu dauen. Bueno, 2 xafla hartu ditut. 5, 2, 3, 4, 5. Eta 6.